Bada. Badu, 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 badu. Behar. Bada espada. Baite espada. Badarrai, badario, badato. Bai, bada. Bueno, ba, gemera untziako Lander Unzueta eta Aritzo de Rosola gera. Bideojoko zaleen elkarte, euskal elkartea gea. Eta, bueno, galdera batekin nahiko benuke hasi gaurko hitzaldi hau, eta da, bideojokoetako munduetan posible ote da euskaraz jokatzea. Eta, bueno, normalean aisialdia eta euskara ba, pentsatzen ditugunean, hainbat toki gora etortzen zaizkigu, adibidez telebista edo telesaiak, irratia, prentza idatzia, liburuak, literatura edo musika. Baina atal digitalera pasatzen garenean gauzak ez dira errazak, ez? Eduki sortzaileen plataformak, adibidez YouTube, Twitch, TikTok edo Instagram kasuetan, ba euskararen pisua ez da hain handia edo euskal sortzaileak aurkitzea ez da hain erraza. Eta bueno, gure kasuan, ba bueno, bideojokoak direla, ba gauzak oraindik gehiago komplikatzen dira, ez? Azken batien, ba, orain 7 urte batu ginen, ba, esan dugu moduen, Euskal Bideojoko Zale talde txuet, eta ba, galdera bat egin genion gure buruari ez da, ia euskerazko jokoak badu zen. Eta ba, hori ikertxieri hasi ginen, jokoak bilatxeari hasi ginen, eta ba, erantzun izan baiezkoa eta azeskoa. Jokuek bai badau, bai egon ziren garai hartan euskeraz, baina jentiek zituen ezagutzen, are gehiago jokatzen zituen, ez? Ez ziren olako joko komertzialak izaten da oso jende gitxik jokatzen zituen. Eta gero beste galdera bat egote zen, hauek ba, nun aldizen aurkitu ez da, ze saltokitzen dauzen edo zer aldanein, zer aldugunein joko agotara jokatzeko. Eta, bueno, horrei lotute beste bidijokuen munduri lotutako beste erreunk, bueno, beste alderdi batzuk be euskeraz ez zirela ikusten genuen, ezta? Ba, adibidez, YouTubeen jentiek bere burueri grabatzerakoan ba jokatzen, ba ez zuen euskaraz egiten, albisteak edo analisiak ba ez zuen euskaraz, da bueno, azken batean horreri erantzun emoteko, gabezi horreri erantzun emoteko, ba gemera ontzi alkartea sortu genuen, ezta? Alan dabe, ja 7 urte igaro dira, eta komentan dugu nien euskarazko bideojokuek badauzela, ba, jentie harritxutzen da, ez? Bardin dio, egunero jokatzen daben pertsona bat badan, edo sekula santan joku bat ikutu ez dagoena badan, ez dugu pentsetan, ez? Egongo danik jokurik euskeraz. Eta azken batien, horren arire galdera batzu sortzen dira. Zentzu dire joku hauek, ba, bebai, nun dauzen, ez da, hori dela egual erronkarik handizena, eta horrekin batera, ba, nork eskeratu dauzen, ez da, edo nork sortu dauzen joku horrek euskaraz. Bazken batien gogo eta sakon egize egin barik, galdera guzti hauek, ba, goza bateri lotute dauzela aldugu ikusi, ez da, ba, elebitasuneri lotute, azken batien. Bai, Landerrek dion bezala, ba, elebitasuna da azken finean arazoa, ez, enpresa bideojokoen garatzaile handiek, ba, elebitasunari heltzen diote euskarara bideojokoak itzultzerakoan. Azken finean, euskarara edo edozein hizkuntzatara itzultzeak kostu ekonomikoa dauka atzetik, eta enpresek azken finean ba, funtzionatzen dute, bati bat handienek, mozkin ekonomikora soilik begira, ez? Hortaz gain, arazo bat ikusten deu, eta da, enpresa handia hauek euskaraz itzulita dauden jolasei, eta bueno, euskara eta beste hizkuntz minorizatu guztiei ba, kasu gutxi egiten diatela, ez? Hainbat, adibidez jartzeko, hainbat bideojokok euskarazko itzulpena daukate, baina ez dute hoien bertsioaren berririk ematen. Adibidez, plataforma hainbatetan ba, oso ohikoa da hizkuntzen zerrenda jartzea, eta bueno, ba ez dute jartzen euskara, informazioa ematea da soilik. Eta ero plataforma askok daukatena da
hizkuntzak filtratzeko modua bideojokoak aurkitzeko. Kasu honetan, euskaraz duten ez jartzen, dauden milaka bideojokoen artean, ba, esan daiteke ez agertzeagatik, ez estiztitzeala bezala xede dela. Orduan, bai enpresak eta bai ba, eduki sortzaintzako plataformetan, ba, gemirauntzatik ari gara lanean, ba, gutxienezko ikusgarritasun hori izan dezaten, ez? Euskarak eta beste, bueno, gure kasuan euskaraz, baina, bueno, baita ere beste elkarte eta beste ba, lankidetza batzuk egiten ari gea, beste hizkuntza minorizatu batzuek ere izan dezaten. Beraz, bi arazo handi ditugu, leno Lander pixkat aipatu duen bezala, euskarazko bideojokoak ba, gutxi dira, konparatuz dauden bideojoko guztiekin, eta zailtasuna daukaguna aurkitzeko zein dian. Alare, gemerauntzatik azken urtetan komunitateakin, ba, garatu ditugu halako estrategia bat, ba, bueno, arazo honi alba da etorkizunera begira ba, irteera bat emateko. Bueno, bi bide nagusi planteatzen ditugu honi aurre egiteko, bata izango litzatekena da ba, garatzaileei, Euskal Herriko bideojoko garatzaileei ba, implikazio gehiago eskatzea, bai bertanko enpresei, zein Euskal Herrian, bueno, euskaldunak diren bideojoko garatzaileak, baina atzerrian lan egiten nahi dian aire, ba, implikazioa nahi diogu eskatu, beraien enpresetan, ba, pixkate presioa edo ikusgarazi dezaten hizkuntz minorizatu dauketen arazoa. Hortez aparte, bigarren ba, zati bat izan litzateke komunitatearen lan. Azken finean, hizkuntz minorizatuen komunitateak ba, nahiko zabalak dira eta beraiek enkargatzen dira itzulpenak egitera. Azken finean, itzulpen hauek amateur izaten jarretzen dute, naiz eta profesionaltasun ahalik eta gehienekin ba, saiatzen garen egiten. Eta baita ere, aipatu kolaborazioak ditugula, bai, ba, bueno, itzultzaile zein filologoekin. Baina hemen bi arazo handi aurkitzen dira, ez? Alde batetik dira, bideojokoak lokalizatzeko dauden arazo teknikoak, ze bideojokoenak, ba, literaturan ez bezala edo zineman, hizkuntz artxiboak ateratzea teknikoki oso zaila izan daiteke, ba, informatikan aditua edo informatikan zaildua ez den pertsona batentzat. Halere, egia da, hasi dela halako moda bat garatzaileen baten artean ba, euskaraz, bueno, tekstu horiek erraz jartzean komunitateak itzuli ditzan. Beste arazoat izango genukeena da bueno, hizkuntzak izango genukena itzuli ez dela egin behar bideojokoak baizik eta lokalizatu egin behar dela, ez? Hau da, adibide bat jarriz gero, ingelesezko esamolde bat da, It's raining cats and dogs, esan nahi duena, ba, euri izugarria idala botatzen. Karo, itzulpen zuzena egiten badezu, kontekstua edo esamoldea jakin gabe, esango zenuke katuak eta txagorak euri tanoa ideala, zentzurik ez daukan esaldi bat, ez? Hortaz, bideojokoen kasuan, hizkuntza, jatorrizko hizkuntza ondo jakiteaz gain, esamoldeak eta ulertzeko, baitare jakin behar duzu jokoan ondi doan eta jokoaren kontzeptuan ondi doan jakiteko, ba, bueno, itzulpen horiek egoki egiteko, bez? Eta, bueno, ba, pixak gauzago horrela, Lander igual 2021ko itzulpenan berri matea. Hori da, ba, azken batien komentu dugunaren arabera, bi joku gitxi daude euskaraz, baina 2021 urtea izen da guretzako ba, oso paroa da egiz izan gemerauntziatik ba, arritxute geratu gara azta. Azken hilabetetan joku mordoa ikusi dugu euskaratute. Eta ganera hauen jatorrize baskotarikoa izen da, ezta? Modu desberdinetara euskaratu dire honek. Eta bueno, burruete labur biltzen azteko, ba, adibidez dekoguz, euskal garatzaileek euren jokuek itzuli da bezenak, ezta? Ba, adibidez, Bilbotik,
Reborn Games Bilbotarrak aurten kaleratu deu The Five Covens bideojokoa, hau euskaraz estrenatu da PlayStation 5-tien eta PlayStation 4-an, eta pasan hastien adibidez, PC-erako heldu da joko hau. Bebai Bilbotik dekogu Main Loop Video Games, hauek kaleratu zuten urte hasieran Itadaki Smash deitzen den beat'em up joko bat, hau be PlayStation 5, PlayStation 4 eta PC-erako. Horrekin batera pasadan hastien ba, ikusi gendun ezusteko moduen beste joku bete heldu zala, Nuclear Corps deitzen dala, Yokoga Interactive Bilbotarrak eta Arrobia Ikastolak batera sortu da bena. Honek, aipatu niko honek hiru jokuek PlayStation Talents ekimenaren babespien sortu dira. Kasu notan ikusi dugu olako garatzaile txiki euskalduneri ba, laguntzi eskantzen dutxiela, eta hauek ba, euskaraz argitaratzeko lan hori, alegin hori itzen da bela, azta. Horrekin batera zer ikusi dugu, dauzela beste joku batzuk. Nun, kanbota, jokuek eurek atxarretara dizen kanbotarra dire, baina bertan taldien garatzaile euskaldun batek ba, euskaratzeko lana indabela, ezta? Hor da bat dibidez Magic Twins, Flying Beast Labs madrildarrak indaben jokue. Bertan Asier Fernandez garatzaile euskaldunez hartu zen garapeneko azken fazien, eta berak erabaki ban, ba, jokue euskaraz egoti nahi bala, eta euskaratu egin zuen, ezta? Antzeko kasu dabe bai, Pile Up Box by Box, joku hau da Seed by Seed garatzaile frantsesak indabena, eta garatzaile batek ez, baina musika sortziez eta soinu banda sortziz arduratu den musikagile euskaldunek, Aniz Amestoik, berak be, erabaki hori hartu zuen, ba, joku euskaraz argitaratzen, ez? Urren ikusten dugu hor, ba, alegin desberdinak egiten direla jokoak euskaraz kaleratzeko. Beste kasu batzuetan, garatzaileek dire komunitatieri ba, laguntzea eskaintzen dutxinak, beren jokue beste hizkuntza bat zabaltzeko, ez? Azken batien, garatzaileentzat eta proposa da hizkuntza gehiagoten egotie euren jokue, ba irisgarritasun gehiago edukitzeko. Hori da adibidez, Townscaperegaz gertatu dana, hau da Oscar Stolberg garatzaileek bakarka sortu daben joku bet, eta berak egin zuena da, bere jokoko testu danak zabaldu, eta komunitateri eskatu ba, itzultzeko. Eta kasu honetan, ba, garatzaile bat, sale batek euskaratu egin zuen, ezta? Eta holako, ba, kasu mordoa gabiz ikusten azken aldi zen, adibidez Everhood RPG jokoaz be gauza bera gertatu zen, Oromen Bideos youtuber euskaldunek ba, jokatute jokure da guztein jakon jokue, ba, sartu zen garatzaileek zabalik eduki zuten Discord kanalera, eta bertan ikusi zuen, ba, garatzaileek laguntza eskatzen zabiltzela bebai, ezta? Jokoa itzultzeko, eta horren ari de, ba, euskaratuen ban. Beste kasu batzuetan, saliek dire hurbiltzen dizenak garatzaileen gana, ezta? Jokoak euskaratzeko asmo horregaz. Ba, Game Erauntzi Alkartetik adibidez aurten Space Revenge Eskema Games garatzaile Valentziarran lana euskaratu dugu. Eta horrekin batera, Sword of the Necromancer bebai, Grimory of Games katalanan jokue, ba, holan garatzaileekaz elkarlan hori abiarazi dugu, ezta? Jokoak euskaratzeko asmoagaz. Antzeko gauza bat gertatu da bai, Super Woden GP lasterketa jokoagaz, hau da biluda garatzaile galiziarraren joko bat. Eta, bueno, ba, hauek sale euskaldun bat ezagutzen zuten, eta horre izkatu zioten euskaratzea egitea, ezta izulpena egitea. Kasu honetan gainera, Esneko Saba saliek ezituen bakarrik testuak euskaratu, bikoizketa zere arduratu zen, eta joku honen kasuen, ba, rally lasterketen kopilotu lana hartzen dugu Osabak, ezta? Aipatutako joku guzti hauek ofizialki jokatu daitezke euskaraz, baina beste kasu batzuetan saliek itzulitako joku batzuk hori, ezta? Ba, itzulpenez ofiziala daukate. Kasu horretan fitxategi hauek hartune sortuniko fitxategi hauek hartun eta jokoan sartu behar dira, ezta? Hau dira adibidez Ibaios garatzaile, bueno, software garatzaile euskaldunak itzuliniko hainbat joku, ba Insight, Hyperlay Drifter eta beste kasu batzuk, Among Us ere euskaratu du Game Erauntzi Alkarteak eta ba holako beste kasu batzuk ikusi dugu, ezta? Azken batean kasu kuriosa direz, bueno, ba, guk erabakinikoa dire, baina
Alegin egin behar duguna da joko hauek ofizialki egotera, ezta? Among Us adibidez irlanderaz ofizialki dago, hori lortu zuen komunitate irlandarrak, eta guk ere ba helburu bera lortzi da gure zedie, ezta? Gure helburu azkenien. Bai, orain dela 6-5 urte hasi ginean Durangoko azokara etortzen eta garai hartan, ba bueno, bideojoko euskara zauden ia denak ba bideojoko hezkuntzara beirakoak zian. Baina, bueno, gehitu dia bastante. Eta, bueno, ba, estrategia hon martxan jarrita, egin txikian bada ere, ikusi deu, ba, gauzak obera jo dutela, azken urtean gazko itzuliala. Eta, bueno, naturaltasun bat nahi deu, ez, jendeak egunero gutxiago harritzea, euskara, ba, bueno, euskaraz bideojokoa dela jakiteko. Eta, bueno, eskerrik asko onera etorri zaten guztioi, baita ere etxeti jarraitzen duten guztioi, eta, bueno, gutaz gehiago jakitea nahi badezute, gure horri aldeaz aparte, gure sare sozialetan jakin dezazue, eta, bueno, gure proiektuai buruz gehiago jarri. Eskerrik asko eta ikusi arte. Badu? Bada. Badu, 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 badu. Behar bada. Bada espada. Baite espada. Badarrai, badario, badator. Bai, bada.